Gure helburua zen berreskuratzea, honek Madriletik kendu ziguten gure Euskaldun orduan kompetentziak, gure ohiturak hori berreskuratzea, ezta? Cánovas de Castillo eta bestia zen Partero. Horrek kendu ziguten, guz Euskaldun eskubide guztiak kendu ziguten, eta egun urte betetze zean orduan, eta guk horretik hau antolatu ginen egun hori, ezta? Eta arrazoi bat zen berreskuratzea hori, ezta? Baina guk berreskuratzeko pentsatu ginen, urraz bat ez zikiela Lizarrako estatutua, baina azken finean ez zen Lizarrako estatutua, zen guz Euskaldun kompetentziak berreskuratzea independentzian bidean.